nola lortu landare berria. Eta, a ber, ni badaketak izora, baina nik aldera bat egingo dutia. Nondik jaiotzen dire landareak? Lurretietatik. Batek esan dugu lurretik, eta arrazoia daukatzu, lurretik. Baina zer sartzen dugu lurrian? Urik egingo ez duten toki bat egin duzuetan. Logelan. Zuen logelan, baina goe gainean... Maiaren. Hombre, torturaren konpane nola. Zumo batekin, jogu batean... Kanduz honekin, hartu gutxi, ze bero zeloa urbiltzean, egaz egiten godu. Nizun shopping. Ezin da. Eso es un paquete de venga, vamos a tirar. La come su. Bost lagun behar du. Bost lagun. Venga, hartu katea. Venga. Ai, ama! Zergatik horrela? Nork zabalduko dio honi ahoa? Nire pa. Konprobatzeko non dauzkan hortzak eta nolakoak diren. Oian! Bakarri dituko oian. A ver. Nire txuri be. Da. Irekita eta Azkaren goiko alderdian eskuak, bai. Bueno, orduan beti egin behar da. Jotzen gara hona gora, aurrekoaren parean, urrengoaren. Zai, hau bukatu orkezia bat. Batzuk erabiltzen duzu el artikulo 3. Nurtzukateatzea argazkia arrautzei. Hartu ditugu arrautzak ikuilutik. Bereiztu egiten dutelako lokak... Irekita, horrela ez, eskuak horrela.